Ortografia, H letra, 109. orrialdea euskera. Ariketak egingo ditugu, bai? Badakigu eranskinetan H letra erabiltzeko arauak jasota daudela, ezta? Bat, sailkatu esaldi hauetan H duten hitzak. H bokal berdinen artean dagoenean, izango dira ohore, mahai, lehengusu eta behera. H bokal desberdinen artean dagoenean, nahi eta bihotza. Zenbakietan, 11. Eta erakusle eta aditz-ondoetan, eta gogoratu behar dugu, erakusleak hori, ura, hor, bai? Bueno, erakusleak izango dira ura, hor, hemen, hauek, bai? Zuzenduko dugu hurrengokoa. H letra sobera edo faltan dauden hitzak, bai? Lehenbizi, historio, justa dago alderantziz. Hau da, historia disiplina bezala, H-rekin da. Eta kontatzen dugun historia hori H-rik gabe da. Justo, azaltzen zergunen alderantzizkoan, bai? Bueno, ba, historio barregarrienak bideo dituzte 200 orrialdeko kendu H. Horri bakarrik H-rekin da, baina orrialde H-rik gabe da, bai? Hurrengokoa, hotelak eta ospitaleak H-rik gabe, dituzte munduko hiririk H-rekin garrantzitsuenetan. Hurrengokoa, ekarri alkandora hori, botoia ari zuriaz josiko dizuteta. Aria H-rekin da. Ziur al zaude? Ondo aztertu mapa. Nik uste dut bide hau bitan zeharkatu dugula. Orduan, kasu honetan, ziurren ez dago H-rik eta aztertu ere ez dauk H-rik. Baina zeharkatu E eta haren artean H-a dauka. 3. Erabaki zutabe bakoitzeko zer hitzek behar duten H letra. Berez, umilek ez du behar, ustuketa bai, ustuketa ustutik dator, eta H dauka hasieran. Ustuketak H dauka hasieran. Eta gero, hazi, umeak, loreak, udaberrian hazi egiten dira, bai? Orduan, hazi H-rekin ere hasten da, bai? Sehaska, E eta haren artean H dauka. Heldu H dauka hasieran. Adi ondo dago eta omen ondo dago. Edabide H dauka hasieran. Miatu egokia da. Behorra da zaldiaren kumea da behorra. Bai? Leia, borroka, leiak dauka E eta I-ren artean H-a. Mehatze edabe eta ondorioak ez daukate, bale? Eta ondoratuk badauka H-a hasieran, bai? 4. Animalia batzuek neguan egiten dute loaldia. Hibernazio. Bai? Hau dator latinetik, Hiber, ezagutzen duzuen Juego de Tronos, hibernalia. Ba, hibernalia dator berdina da latinetik, eta nahi du esan gutxo bera, neguko loa, hibernazioa, bai? Hiber latinez da negua. Jarraitzen dugu.
urruntzaren, txoriak egindako ostozko eta kimu txikizko gotorlekua. Hori abia da, ezta? Urruntzaren kontrako ekintza, hurbildu, urruntzaren antonimoa izango da urrundu, ezta? Zerbaitek edo norbaitek barne sentimendu sakona eragin. Unkitu, Zerbaitek edo norbaitek barne sentimendu sakona eragiten digunean, unkitu egiten gara. Eskeletoa osatzen duten piezak. Gizakiak 206 ditu. Hezurrak, ezta? Eta azkenik, lasterketa bideren amaiera, lerro batez markatuta egoin ohi dena. Helmuga.